Gipuzkoako hondakinak direla eta agerraldia egin du Iñaki Errazkin ingurumen diputatuak. Gipuzkoako hondakinen partzuergoak obrak gelditzeko erabakiaren ostean, garai berri batean sartu garela adierazi du. Etapa bat bukatu da Gipuzkoan, eta da erraustegile historiara pasa dela eta eszenario berri baten aurrien lanin hasi behar dugula. Zubietako erraustegia gelditzeko nahiko arrazoi bazeudela azpimarratu du. Besteak beste, antzemandako aldaketa eta tramitazioak onartezinak. Baina baita proiektuaren dimentsioak ere. Erraustegiak egungo egoerara egokitu gabeko tamaina zuela azaldu du. 130 gaindimentsionatuta legokela. Etapa berri honetan beraz, aurrera egiteko eragile guztien arteko lankidetza beharrezkoa dela seinalatu du. Are gehiago, hondakinen kudeaketaren gaian 180an ados daudela uste du Errazkinek. Batetik alik eta zabor gehien gaika biltzera iritsi behar dela esatean. Aldunditik iruditzen zaigu, bai mankomunitateko arduradun desberdinek, eta bai Gipuzkoan gauden sentsibilitate politiko desberdinek ados gaudela. Eta bestetik, erraustegiaz Aragoko azpiegituretan. Esate bateako, biometanizazio plantak. Errefusa tratatzeko planta zubietan legoke, baita energia sortuko duena ere. Hauek biak zubietan kokatzen zituen hain zuzen erraustegiko proiektuak, eta batzar nagusietako plangintzan ere hala zehazten zen. Beraz, hau aurrera ateratzeko adostasuna lortuko balitz, zubietan orain artean egindako eraikuntza lanak aprobetxatuko lirateke horretarako, kostu ekonomikoa murriztuz. Lortu daitezken adostasunak ikusita, geldirik eta liskarrean egoteak zentzurik ez duela esan du Iñaki Errazkinek. Horregatik, Gipuzkoako mankomunitate guztietako eta batzar nagusietako talde guztiekin elkartzeko asmoa erakutsi du. Helburu ambizioso eta lorgarri baten horrin aurkitzen gehala. Eta beraz, Aldunditik, bai bilketa selektibuen inguruen, eta baita trataerako azpiegiturauen inguruko, adostasunek lortzeko, lanketa bat egingo du, esan dugun bezala, konsortzioen eta konsortziotik kanpo dauden komunitateen artean, eta Gipuzkoako batzar nagusietako talde desberdinekin. Irailetik aurrera egingo dituzten bileretan beraz, konponbidea aurkitu nahi diote Gipuzkoako hondakinen kudeaketaren arazoari. Errazkinen arabera, esandako 180 konponduz gero, gainontzekoan aurrera egitea ere errazagoa izango baita.